Ba, bueno, esan bezala guari gara, ez? Azkeneko urteetan, nolabait, 20. mendera etorri, eta 20. mende honetan Euskal Herria dituen galderei erantzunak ematen, ez? Nena aipatu ditut, ez? Hainbat ere mutan ari gara horretan, izan hezkuntzan, izan euskeran, izan jatorri eta kulturre aniztasunan esparruan, eta ikusten genuen, bagen okala, bueno, ba, behar bat ere nolabait, hori, jendarte ereduari dagokion esparru horretan, nolabait esparru sozioekonomikoan edo, ez, ekonomiarekin ere zerikusia daukan ere murretan ere, ba bueno, ba gure eskaintza edo gure proiektua ere eraberritzeko, ez? Ta zentzu horretan, hori da egitera goazena, ez? Alegia, ezkerra bertzalearen jendarte eredua, ez? Finkatu, hortzimuga bat finkatu eta hortzimuga horretara bidean, ba bueno, ba bide hori nundik eta nola egin dezakegu, ba zehazten joatera, ez? Hortaragoaz, ez? Eta aurtengo plaza hutsan, nolabait urrats berri bat emango dugu eta hemendik eta ekainera iraungo duen gogoetan, ba bueno, mugarritxo bat edo jarriko genuke.